argian bagenekan aspalditikan, 2006tikan multimedia kanal bat, bertan bideoak egiten hasi ginen eta zan pixkat esperimentaziorako gune bat. Lehenengo pausoa izan zen kortoekin. Euskarazko korto desente egiten zirela, oraindik anetzegon YouTuberen boom hori oraindik anetzan eman eta jendeak ez zituen lan guztiak YouTubera igotzen, eta zaila zegoen garai hortan euskarazko lanak aurkitzea. Ibili behar zinelako YouTubeen arrantzan, jartzen bask, edo euskara, edo korto, edo dokumental da bar. Eta orduan genekan ez ja multimedia kanal bat, gu saietuko gera zerbitzu hori ematen. Eta orduan ja kortoena ireki eta hilabete batea, esan genuen, dokumentalak Euskal Herrian asko India eta osonak. Gaina zen momentua jende hasi zena beste hizkuntzetan eta dokumentalak, serieak, kolako gauzak sarean jartzen eta Euskaldunok ez ginen ari mugitzen, baina ere egia da, hastapenak ziala, eta esaten genuen, lortzen badegu guk, oain, euskarazko lanak sarean jartzen eta jende bati igual momentua da, hizkuntza ohiturak aldatzeko, edo bestela igual jendea gelituko da txipakin sarean ikusten dian lanak beti gazteleraz edo frantsesez edo inglesez diala. Eta orduan hasi ginen zinema zuzendarien gana jotzen, lanak egina zezkatenak, eta esplikatzen proiektua, dokumentalen kanal bat nahi genula. Eta behaiek lehendikan ETVen botatako lanak euki zezkatela, eta hobeto zala lan horiek kajoi baten gordeta eukitzea baino, Vimeora igotzea, eta kanal baten gordetzen jutea. Gogoratu behar da, ez zegoela oraindikan ez ETVen aieran, ez da holako ezer. Beraz, guk lagunduko geniela, Vimeora igotzen, ez dakitze, eta importanteena zala, euskeraz ikusentzunezkoak ikusi nahi zitunak, eukiz ezala noa jo eta non ikusi kalidadezko lanak. Hasieran zine zuzendari sueltoen gana joan ginen, Elisa Pirain edo Jon Garaino, lanak ja egina zezkatenak, eta horiek esan behar da, denek oso pozik hartu zutela eta gainean lanak eman dizkigutela guk laguntzeko jartzen eta bar. Eta gero momentu baten aldatzen da dana, nun joan ginen, ni goratzen ez joan ginela Iruñera eguzki bideoak kolektiboko kidekin hitzaitera, beraiek ja urte pila bat zeramatelako bideogintza lantzen. Bideogintza, dokumentalak iten, Euskal Herriko tematika, eta gainean nik esango nuke lortzen zutela zirkulo batzutan beraien lanak zabaltzea, baina falta zitzaiela zeozer gehiago zabaltzeko, eta joan ginen gure proiektua saltzea, gaina beraiek oso jende inteligentea eta gainera bista handia eukiduna dira. Beraz jarri zituzten gure eskura beraien lan guztiak, eta hor zen genuen, hainbeste lan dazkagu, bi astean behin baino, astero hasiko gehala jartzen, eta orduan hasi ginen eguzki bidakekoen bultzadari esker astero jartzen, eta behin lortuta astero jartzen astea, pixkanaka referentzia egiten zoaz, eta beste jende bat aste zaizu etortzen. Nik ikusten dut oso begionez, Euskal Herrian egiten den dokumentalgintza, eta faktore garrantzitsu bat uste badagola tartean dela ikusentzunezkoak lantzeko behar den tresneriaren demokratizazioa edo esan dezakegu, ez? Geroz eta erresagoa da dokumental bat egin nahi dunak egin alizatea. Hori leheno pentsa ezina zen. Behar zelako dirutza handia makinaria guztia erosteko, eta orain gaur egun kamera bat lor daiteke, eta badagoenez gainea, unibertsitateak eta bar, jendea ateatzen ari da bertatikan, ikusentzunezkoak ikasitakoak, kazetaritza eta bar. Eta geroz eta gehiago egiten dira Euskal Herrian, eta nik esango nuke geroz eta, ez dut esango geroz eta hobeak, baizik eta baina onak, eta leheno ere bat zegolako dokumentalgintza Euskal Herrian, baina esan egitena da kopuruz handitzen doala, eta hori beti da ona. Nik esango nuke crowdfundinga gaur egun hitz tekniko horrekin zer oso modernoa dirudien gauza bat dela, baina Euskal Herrian betidanik edo
azken hamarkadetan izan dugu ohitura bat izan dela proiektua babestekoarena. Orain gertatzen dena da internet bidez babesteko aukera jarri diela, baina leheno ere rifekin eta holako gozekin hori iten zenuen, proiektuak babestu. Printzipioz, zaila izan daiteke esplikatzen ezer ez dakin batentzat, baina behin ikusten badezu egin dugun ibilbidea eta eman dugun azalpena koherentea dela, ja jendeak lotzen du. Munduan, astekari asko daude eta aldizkari asko daude, eta ziurreniekan ez dute epiko inongo dokumentalen kanalik. Baina, bueno, ez dago arazorik, guk hasi genuen, saiatu ginen esplikatzen zergatik egiten genuen, eta ja, jendeak normaltzat ikusten du, argiaren multimedia kanalean, bideo, beranduegi, kortoak, hitzaldiak eta barren tartean, egotea dokumentalen kanal bat. Beranduegi izan zen argian egin nahi genuen beste esperimentu bat, gene eramatzen urte batzuk bideoak lantzen, bideo sueltoak. Algenuen neurrian geroz eta hobeagoak, batez ere hasieran eduki genuen eztabaida bat izan zen zer da hobeto. Bideo asko, azkar egindakoak, beraz, nola ala egindakoak, edo bideo gutxi ahalik eta onenak. Eta erabaki genuna izan zen hori, bideo gutxi eta ahalik eta onenak. Guk iten dugun ikusentzunezkoa bideoa da, baina aldi berean saiatzen gara baliatzen esateko aldizkarian zer datorren, edo aldizkarirako egindako elkarrizketa baten pasarte txiki batzuk jarri gero loturarekin astekaria irakurtzera animatuz, edo QR kodekin webgunera, edo azken finean da esperimentatzeko gune bat, eta ja bere bidea egin duna, bere publikotxo bat egin duna, eta gainean nik esango nuke nola ez daude nolako produktu asko, jende berri bat argiara erakartzeko beste aukera polit badala, eta guretzat ere, astekari batetikan abiatzen den proiektu bat izan da, ikustea telebista saio bat egiteko gai zerala. Eta gaina jendeak ikusten dula, eta txisteak komentatzen dizkizutela, eta ja gaina 11 telebistan eta goienan ere botatze dutela, eta azkenean poz bada.